Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 19 dugu gaurko asteartea eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Carlos Agirre eta Tito Gorostiaga izango ditugu, Anartu elkartekoak eta Anartu turismo agentziak elkartzen dituen egitasmoa da, baina beraiek azalduko digute hobeto. Betiko edukiak izango ditugu horren ondoren eta bukatzerakoan gelditu gurekin kiriketan saioan edo atalean historia txikia marrazten dituriko erakusketa erakutsiko dugulako, Kondestable Jauregian ikusgai dagoena. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1606. urtean, Susan Constant, Godspeed eta Discovery izeneko 3 itsasontzi Ingalaterratik atera ziren Ameriketara joateko. Ailegatzerakoan, gaur egungo Virginiako estatuan, Estatu Batuetan bihurtuko ziren 13 kolonietako lehendabizikoa sortu zuten. Mende batzuk geroago eta itsasontzi kontuekin jarraituz, 1987. urtean Titanic pelikula estreinatu zen. $1.800 milioi irabazi zituen orduko filmarik arrakastatsuenean bihurtuz. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Honako titular hauek utzizkigu gaurko egunak, Ezkerrak ezetzari eutsi dio zerrenda bakarraren auzian, batzarreri bizkarra eman da. Simonek esan du PSNek lista bakarraren kontra aurkeztutako legea babestuko dutela. Eta zerrenda bakarraren kontrako PSNren lege proposamenari osoko zuzenketa aurkeztu dio geroa baik. Honekin lotua zerrenda bakarraren auzian Labek eztabaida publiko baterako gonbita egiten du. Eta zerrenda bakarraren auzia alde batera utzita 2018rako 204,5 milioi euroko aurrekontu proposamena aurkeztu du Iruñako udalak. Zerbitzu publikoen sendotzea, auzoen garapena eta inbertsio ahalmena lehenetsiko ditu. Aurrera eginez albisteekin, espedientea ezarri dio Gas Natural Fenosa eta Endesari 2016ko urritik 2017ko urtarrilera bitartean argindarraren prezioa manipulatu izan zutelakoan. Eta Nafarroako gobernuak etxebizitzak eta hiriguna diseinatzeko beste modu batzuk hartuko ditu kontuan, adibidez, zahartzaren egungo erronkei aurre egiteko. Osasun departamentuak bertzalde berriz bultzatu du osasun zerbitzuen erabilera eraginkorra sustatzeko kanpaina bat. Arazoa beti berbera ez bada, irtenbidea ere ez lemapean. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu, motor gidari bat larri zauritu da Iruñeko Biurdana kalean izandako istripuan. Eta albisteekin bukatzeko Olentzero San Ignazioko gaztain saltzailearekin etorriko da aurten Iruñara. Eman diezaiogun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, aholkulari fiskalek ohartarazten dute Nafarroa dagoeneko erakargarria ez delaz enpresentzat. Alboan osasun arloko 1900 sinadurek behar baino lehenagoko erretiratzea eskatzen dute, 60 urtetan hain zuzen ere. Azaleko argazkian familia bat ageri da jaio berri batekin urrengo lerroburua lagunduta. 0 gradutara erditzen du Oloritzeko kale batean. Ondoan 2 berri daude. Lehendabizikoan Nafarroako hainbat autoeskolek aztertzaile gehiago egotea eskatzen dute. Bigarrenean zauritua eta larri Karkarreko erresidentzia batean sastakatuta izan eta gero. Behikaldean beste 3 eduki agertzen dira. Lehenengoan politika kontuak. Arantzadik beste krisialdi bat eragin du Iruñako kuatripartitoan. Azkenik kirolari dagokionez, alde batetik Manu Ongu futbolariaren hitzak ageri dira. Osasunak gora egingo duelaren apostua egingo nuke. Bestetik, 73 talde eskolarteko txapelketan. Diario de Noticias egunkarian,
Goikaldean horiz, bi berri aurkitu daitezke. Lehendabizikoan baluarteko envejezando erakusketari erreferentzia eginez, honako lerroburu hau ageri da. Zahartzea, etxe bizitza, hiria eta aisia. Bigarrenean, Maialen Lujanbio bertsolariari elkarrizketatzen zaio eta bere esaldi hau nabarmendu dute. Nik txapelari eskaintzeko daukadana bertsotan segitzea da, konformatu gabe. Beherago, lerroburu nagusian, txosten batek 1960 eta 2014 urteen artean emandako 4.133 tortura kasu bildu ditu. Eskuinean, bi berri. Zinturenigoko leherketaren 3 zaurituek ospitalean jarraitzen dute. Bigarrenean, adineko gizon bat larri dago Karkarreko erresidentzia batean sastakatuta izan eta gero. Azpian grisez, Asironek Arantzadiren jarraipena baloratzen du. Azaleko argazkian zenbait hauteskoletako langileak protestan ageri dira, hurrengo lerroburuarekin. Hauteskolek aztertzaile gehiago egotea eskatzen dute. Azkenik, Bekaldeko zutabean 3 berri daude. Lehendabizikoan, Volkswagenek Polo berriaren produkzioa 287.085 aleetan finkatu du 2018-rako. Bigarrenean, Ezkerrak hezkuntzako zerrenda bakarrarekiko oposizioa mantentzen du UPN, PSN eta PPrekin batera. Eta azkenik, lurzoru klausulek eskaera judizialak 22% handiagotzen dituzte. Garako azalarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, PSek lakuak 3.415 biktimen artean 4.113 tortura kasu antzematea akats bat dela dio. Mugagabeko greba zaborren bilketan Gipuzkoan daukagu horren alboan, beherago azaleko argazkian eta bere lerroburuan Kataluniako hauteskundei erreferentzia egiten zaio, errepublikara bueltatu edo Espainiaren menpe jarraitu lerroburuarekin, eta azkenik Bekaldean bi berri. Lehendabizikoan Maialen Lujanbio bertsolariaren hitzak ditugu. Bigarren txapela niretzat ez da desberdina, bietan lan baten emaitza da. Eta bestalde Aitor Mendiluze txapeldun ordearen esaldi bat. Txapel bat banatzen da, baina irabazle bat baino gehiago izaten dira. Txapelketan horrela izan da. Berria egunkarian. Goikaldean lerroburu nagusian, PSek ez du babestuko 4.113 tortura kasu egiaztatu dituen dokumentua. Beherago azaleko lehendabiziko argazkian Maialen Lujanbio bertsolaria ageri da eta bere hitzak. Evoluzionatu dut orain 8 urtekoarekin konforme banengo seinale txarra litzateke. Beherago bigarren argazkian botoetan eta diputatuetan irabaziko dugu sortu duten beldurraren gainetik. Oriol Junquerasen hitza, Kataluniako presidente ordea. Ondoan, hainbat berri ditugu, lehendabizikoan Laura Perez ahalduguko parlamentariaren esaldi hau, nire aurkako eraso pozoitzuak aspalditik datoz, ez dut ezeren beldurrik. Beherago Juanjo Aiur Siadekoko arduraduna, soziolinguistikarentzat inportantea da tokian tokiko ikerketak egitea. Beherago Europako batzordea Ikearen zerga ihesa ikertzen hasi da, horren ondoan gas natural eta andesa zigortuko dituzte argia garestitzea leporatuta, eta behan bizigiro atalean ega gainditzeko euskaldunak kontratatu. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunean, Goikaldean ezkerraldean Iruñeko udalak zerbitzu publikoen sendotzea, auzoen garapena eta inbertsio ahalmena lehenetsiko ditu. Ondoan 271 nafarrek muga zeharkatzen dute egunero euroeskualdean lan egiteko. Beherago aurre akordioa erdietsi dute Miserikordia etxeko langileek. Eta azkenik herri denda zabalduko dute gaur Marabillas gaztetxean. Egin dezagun aurrera magazinarekin aste honetako agenda ikusten. Gaur eta abenduaren 31 arte, arratsaldeko 5:00 8:00 Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum erakusketa egongo da. 2000 años de documentos navarros sobre el euskera, doakoa. Larunbatean goizeko 11:30 Zentral Cafe Antzokia ongietorria egingo dio Olentzerori, sarrera 3 euro. Larunbatean ere arratsaldeko 5:00 Burlatako Kulturetxean Burlatako konpartsaren 25. eguna ospatuko da. Sarrera 3 euro. Larunbatean, geroxeago arratsaldeko 8:00 Zentral Cafe Antzokian Lehendakariz Muertos kontzertua eskainiko da. Sarrera 12 euro balio du.
Igandean arratsaldeko 5:00 Eguberrietako ospakizuna Olentzero etorriko da Burlatara. Herripagaina etorbidean 31. hasiko da kalejira bat eta doakoa da. Igandean arratsaldeko 6:00 Olentzero Iruñeatik paseatuko da, Iturralde Suite kaletik irtengo da eta kalejira bat egingo du. Bukatzeko astelehenean, abenduak 25, Santas Pascuas jaialdia emango da Baluarte jauregian. Arratsaldeko 8:30 izango da eta sarrera 60 euro balio du. Goiz aurrera eginala, ostarteak gailenduz joan dira eta arratsaldearen hasieran tarte eguzkitsuak nagusi izanen dira. Hala ere ipar haizea nagusi, temperatura minimoak baxuak izango dira eta maximoak negu itxurarekin jarraituko dute. Asteazken hasieran lainoa sortuko da eta hotza egingo du. Hegoaldeko zenbait lekutan izotza botako du ziurrenik. Gainerako orduetan eguzkitsu egongo da ia barnealde osoan. Kostaldean eta Kantauri isurialdeko barnealdeko zenbait lekutan zerua tarteka lainotsu egongo da, behe lainoekin batez ere egunaren lehenbiziko partean. Temperatura maximoak gradu pare bat igoko dira. Zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta Berriozar herriarekin hasiko gara. Tronpeta irakaslea izateko kontratazio zerrenda osatzeko deialdia. Deialdi honen xedea tronpeta irakasle lanpostuan aldi baterako aritzeko izangaien zerrenda sortzea da Berriozarko musika eskolako beharrei erantzuna ahal izateko. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Burlatan, zabalik dago 2018 urterako taxi bonua erabiltzeko laguntza sozialak eskatzeko epea, xehetasun guztiak udalaren webgunean. 2018rako igerilekuen erabilera terapeutiko eta sozialerako diru laguntzak eskatzeko epea irekita dago ere, xehetasun guztiak ere udalaren webgunean. Eta azkenik zabalik ere 2018 urterako dagoen podologia zerbitzurako laguntzak eskatzeko epea, xehetasun eta informazio guztia Burlatako udalaren webgunean. Berriobeiti herriarekin jarraituko dugu. Goi tentsioko linearen proiektua artxibatu egin da. Azpiestazio elektriko bat egin behar zen Ezkabarten Orkoienekora 220 kilobaiteko linea elektriko bat eramateko. Espainiako sare elektrikoak eta Iberdrolak sustaturik. Orain Nafarroako gobernuak proiektua artxibatu egin du. Bestalde, Nafarroako toki entitateetako 28 euskara zerbitzuek era.eus izeneko plataforma digitala sortu dute. Familiek jakin dezaten nola lagundu seme-alabei euskara ikasteko prozesuan. Amaitzeko, beti bezala ikus dezagun Iruña. 2018ko aurrekontuen proiektuak 204 milioi joko du eta zerbitzu publikoen sendotzea, auzoen garapena eta inbertitzeko ahalmenaren hobekuntza lehenetsiko ditu. Azkenik topaketa hiri ekologikoaren foruarekin gaur. 40 aditu egongo dira eta baita enpresa eta kolektibo ezberdineko kideak ere. Gaur arratsaldeko 6:30 emango da Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez.
bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Donestebe. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia Sarriguren kurrikuluna bidali, partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur Nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian, ordutegia goizeko 5 eguerdiko 12. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira, ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da, Iruñaldean lanaldi osoan, astelehenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da, Iruñaldean oporraldia betetzeko, urteko soldata gordina 19.772 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da, Zizur Txikian, ordutegia 12 arte eta astean 2 egunez, arratsaldeko 8 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin, lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.